tema da, hortiziko turismo bulegoaren arduraduna naiz, eta nerekin gaur egin behar dezuena da, pixkat Ortiziko kasko historikoaren, Erdi Aroko kasko historikoaren bisita gidatua. Danok Ordiziko edo inguruko izango zeate, baina askotan gure herria ez tebezautzen. Ni guain lan montan nabilelako, baina guain jende asko eta ez bakarrik gaztek. Jende asko guain etortzen da honea zentro onta eta borkikela azalduko izuen, edo bisita egiten du eta harrituta gelditzen dira, holako historia dauke Ortizik eta hainbeste urte eta... Eta gaur saiatuko geana da, pixatoi azaltzen. Pesatzen dugu zerbait eskolan, ikastolan, igual zerbait entzun dezuela, baina pixkat igual sakonago ikusiko dugu. Etorrikea delikatu zera, azkenen hemen gela honetan, ikusten dezu ez dala gela arruta, gela nahiko berezien, eta hemen normalen egiten dugu harrera, ez bakarrik zuei, ez zuek kasko historikoaren bisita emartezu, baina beste talde batzuk etortzen diren baita zentro ikustea, edo zer gauza ikustea, hemen egiten du baita harrera. Harrera gune ederra da, eta batez ere zuekin hemen, zerbait azalduko dugu, ikusten dezuelako gela berezi edala. Pentsatu behar dezuek, gela uzala garai bateko dorretxe bat. Orduan, gero gehiago sakonduko dugu historia, egizanan eseita, baina pentsatu behar dezuek, gaur ikusi behar dena, osaiatu ikusten behitzen da, Erdi Aroko aztarnak edo gehiago konserbatzen dana. Ortizia, Villafranca izenarekin sortu zen 13. mendean. Eta edo zer galdera, edo zer duda balin badauko zuek, atxatu esku eta galdetu lasai. Ortizia esaten dizuet, Villafranca izenarekin sortu zen 13. mendean. 1278 urtean sortu zen harresituta. Eta horren aztarnak bakarrik gela honetan mantentzen. Gero egizan ikusiko du beste parte bat, baina hori ikusten dezuen pareta hori, gure frenten da, pareta hori da, garai bateko harresiaren zati bat. Ez 13. mendekoa esan deu, 13. mendeen sortu zala, garai hartakoa ez da kontserbatu, eta pareta hoi edo harresiaren zatitxo hoi 14. mendekoa, 15. mendekoa da. Orduan honek esan nahi do, honekin, gero kale ateratzen garen nik esango izet, babera, guain konbargia emendik, elizalea konbargia. Orduan gure ezkerreta dituko zan, harresie. Gero balatu behar izet baita, joieto batzuk eta oso ondo ikusten da, eta oaindik Ordizik, 21. menden oso ondo mantentzen do behitzet, garai bateko Erdi Aroko itxura hoi. Orduan, oizan, harresiaren zati bat, ikusten ez duen, nimoitu. Posible demoitzea, hemen ikusten dezue, ateo garai baten zanengo, baina ikusten dezue ez paretak lobi. Etxe normal baten horako paretak ez dara. Honek izan behiko, garai hartan, harresiaren zati batzan, eta harresioi egin zan, batez ere defentsa lanak egiteko. Gero komentatuko dugu pixkat, Ordizia Villafranca izenarekin eta hola harresituta zergatik sortu zan. Baina ja pentsatu, helburu garrantzitsu bat zala, sortu zalako defentsa lanak egiteko. Orduan, defentsa lanak egiteko, pareta sendoak egiten zien, eta horregatik ikusten da paretaren loditasune. Hor goien ikusten dituzuen lehio horiek, saeterak dira erderaz, azkenen defentsako utxunek edo defentsako lehio. Horregatik daukete itxura hori. Piskat estugo eta gero ja zabatzen zuten da, kanpotik zaiago erasotzeko, baina barrutik errexago ikusteko kanpoko eraso. Eta gero pentsatu, hau zala dorretxe bat, izango zan dorretxe bat, harresiarekin lotuta. Zer gertatu zan? Oain dela zentro delikatu zirik izan, oain dela 6 urte, martxonein ditu 6 urte. Etxea berrezkerratu zanen edo berritu zanen, pentsatu zan, saber igual zorte piskatekin, harresiaren parte bat igual azalduko zala. Zer gertatu zen? Gelau, hain ikusten dut dana, harrie, egurre, gauza batzuk berrik, baina harrie, batez ere paretakan, baina etxea hasi zienen pixkat ikusten, hau etzio nola, pentsatu behar dezue, garai hartan, 19. menden, 20. menden, toki askotan egiten zana, dezan, etxeak, harri eta pintatu, eta beste material batzuk erabili. Orduan, hemen entzana zen, garbitu dana, pixkat utzi arte, parte zaharrana. Eta horregatik, hor zeon beste pareta bat pegauta bezala, eta orduan kendu zan, eta azaldu zan, eta sorte asko euki gendu, porque harresiaren zati hori azaldu zan. Gela hola karratu, eta kalea egon gozan hemen txera. Hemen. Kalea egon gozan hemen. Eta hemen ikusten ditu zuen, lehio hauek zien, kalea ematen zituzten lehio. Hau ikusten ditu baita, akerreitu zanen, hau zarri da ikusteko, nola izango zan garai baten, baina jarri da, Arri berriki ikusteko hau berrituta daula. Baina itxura hau izango zan, eta ordu kalea horre ongo zan. Ordu, gela hau, eta hau gela erabiltzen zan, batez ere biltegi bezala. Ez hemen gordetzen ziren, animalik, eta burrukan eta joten ziren baita, munizio, batzutan janari baita, seguntzen momentutan. Biga, erdiko zutabe ederra hau, zan, hoi mantentzen da garai-garaikoa. Eta hoi zan, dorretxea mantentzen zona hola, ez bizkaztutik. Gero ikusten dezu, gero beste goiko parte batzuke garaiko biela, baina hau ja, izkinako zutabe danak horiek ja berrik bien. Hoi guain jarri dira. Baina ikusten dezuna, erdiko zutabea, garai bateko gelau, eta lehenengo eukizko zon bakarrik pixu bat. Lehenengo pixu izango zan egurrezkoa, eta hor biziko zan familie. Zer gertatu zan? Badakizte 1500 urten zer gertatu zan? Erre. Zer gertatu zan? Sute bat. Sute bat. Eta horrekin zer gertatu zan? Erri zan. Sute handi batek, ordizia, milafraka garaiatan, sute handi batek herri guztiek uskauzon. Dana geditu zan, erabat uskauta. Eta hor duen, ordizi jasotzitun eskubide batzu. Alde batetik, Juana Erreginak eroak ematzion, eskubidea asteazkenero azoka ospatzeko, gaina goien ikusi behar duenak bibizuala hoi pixka komentatzen da, azkenen ordiziko historia oso lotuta dau, azokarekin, eta 1512 urte zute horren ondorioz eman zioten eskubidea. Horregatik, datorren urte, ospatu behar duia 500 urte azoka ospatzen dala asteazkenero. Eta horrek ze garrantzia duen azoka ikusiko du baita goien, baina horrek esan nahi du baita, atzetik, gure herrik ze historia daukien. Eta baita, suteanen onde horioz eman zioten diru laguntza batzuk. Etxe gehienak egurrezkoak ziren garai hartan, arresiaren barrun, baina batzuk arrizko ziren. Zer gertatu zen, egurrezko dana puskatuta, dituzien dana eta badekizu egurre oso erretzen dalako, eta hor du, egurrezkoak ziren etxek hasi ziren arriz egiten, eta kasu honetan arrizkoa zen, baina pixkatu ondatu zen, eta aprobetxatu zuten diru laguntza horiek, eta egin zuen etxea onditu. Orduan beste parte bat jarri zuten, etxearik. Eta ja orduan etxearik dituko zan, gutxu gora bera, gau gaun bezala. Eta ja, kalea etzaren egin dituko eta gau dituko zan, batzuek xastuzatek dututik. Orduan, lehiu hau egin zein zuten, tapatu. Tapatu, gau gertitzen ja zaila, ez zuen kalea ematen zuen etxearik. Eta orduan, lehenengo pixu hori botazan, eta gero jarri ziren beste hiru pixu. Eta gaur ez egite zautzen dezuen, zentroa zautzen dezuen? Bai. Hau, gela hau, eta gero dauzke beste pixu hau, zerola, eta gero dauzke beste iru solai. Baina, pentsatu, hau, dorretxe hau zala, garaibateko, herriaroko itxura mantentzen dola oso ondo, zer gertatu da, gero gainetik jarri zezkiola beste pixu edo solairu batzu berrik, eta gero beste galeriko, 19. mendeko, baina ikusteko garaibateko dorretxea, eta pentsatu, ordizia arrezituta zean, eta zeuzken, badakizu zen bat atez zeuzken, ordizia hartzeko, lau batek. Eta Erdi Aroko azoka nola jartzen dien, itxurako ate batzuk, bat hementxe jartzen zan, izan Frantziko portala, gero ikusiko da, eta kale nagusiko beste izkinan Gaztelako portala, eta gero zeren bi portal txikiko. Bakardadeko, hortxe, goiagin ondon, eta goiko plazatik gora, Garagartzako portala. Eta dorretxe hauek, normalenek ez zuten azan, babestu ate horiek. Azkenen bez, arresi ezan eta bere helburu ezan defentsa lanak egia. Baina aten ondoan zeudenak, zeuken helburu pixka berezikoa ate horiek edo sarbide horiek hobeto babesteko. Eta kasu honetan, hortxe zeon Frantziko portala eta etxe honek garai hartan garrantzia handia izan zuen. Oainengo dena da, izango da, bagoiko pixua jo bargean. Azkeneko pixua hemen daukeu, da gastronomi gunea. Orduan, silak zeren, baina inditut, kendu silak. Eta, azkenen danantzako ez zeren, eta, zuek aztezatea, asike, goien lurren eseiko gea, eta ikusiko, etxo. Eta ikusiko deu, audiovisual bat. Azkenen hori da, pixka gastronomi gunea da. Igoarren pixu, gastronomi gunea. Lazain nahi hogeita mazke. Bakarri, gelditu. Bakarri. Jode bakarri. Sí. Bai, atera argazki. Gero ja nire irakasteko. Dejartela, etxena, tale. Hain bidea ikusi gara, ez? Asi dugu egiten zai bateria. Ogeita mar minutu bakarri fateziz. Gaino, baina, oandikan beste bi ogeita marreko ditut. Dauden antzekoak, latineko merkatusetik datoz, eta saldu eta erosi egiten duen jendearen arteko harremanen lekua eta modua adierazten du. Zainena da buru handi hau. Zain da, alaitz ratxipixo bat. Ez da erraza azaltzea, zein arme historikotan agertu ziren azoka edo merkatuak, baina dudarik gabe, merkataritza jarduera honen sorrerarekin izan zuten zerikusirik, lehenengo gizataldeen hornigai premiak eta jainkoen eta erlijio festen inguruko ospakizunak. Hiritarren lehenengo merkatuetakoa Atenasko agura izan zen. Han, zer nahi erosteaz gain, jan ere egiten zuen jendeak, sarri dendatxoak jartzen baitzituzten jaki prestatuekin. Champagne, Lani, Bar-sur-Aube eta Provenzeko feriak besteak beste, Erdi Aroan nazioarteko merkataritzaren ardatz bihurtu ziren, bide erdian baitzuden Italia eta Flandes artean. Batetik, Mediterraneoan zehar ekialdetik ekarritako produktu exotikoak, zetak, piperrautsa, kanela eta hiltzea, eta bestetik, Flandesko eunak eta Espainiako artileak trukatzen zituzten. 12. Mendetik aurrera, Santiago bidearen ospeak, Espainiaren iparraldean besteak beste, Santo Domingo de la Calzada, Iruña eta Ponferradako feriak indartu zituen. Baina feriak eta azokak historian zehar, salgaien eta diruaren bilgune izateaz gain, bizilagunen eta bidaiarien topaleku eta jakintza trukatzeko eta albisteak, zurrumurruak eta esamesak abian jartzeko leku ere izan, Zumaiako juntak hiribildua berriro eraikitzeko laguntza eman zuen, eta Doña Juana erreginak babiz, asteko merkatua zergarik gabea urteko asteazken guztietan egina alizateko errege baimena eman zuen. Hainbat gora berarekin, azoka ordutanik egintzen 18. mendean, behin betiko balikatu zen arte. Garagartza plaza da, ez da dutzen dut, ez dezu ezagutu dela. Oiko plaza. Oiko plaza. Eza bai, lehen ikusi deuna. Txu berdin egi, arbolea. Mila zortzireun da hirurogeita hamarrean trena iristeak bultzada handia eman zion periari. Arre, arre, mandako, bilako, losarako, etzi ordizirako, handik zerrekarriko, zapatazak erriko, zapata elizarako, gerrikua perirako. Oizea da, Martinezetik angora ez? Azoka honen erdigunea, Ordiziako plaza nagusian dago, gero inguruetara zabaldu. Atira, zenez, denbora guztien eski. Gortoa ez aditzen. Plaza txiki geratu zen postua eskatzen zuten merkatari guztientzat, eta handiagotu egin behar izan zen gaur egungo neurrietaraino. Koperia babesteko, eta zutabe sendoak dira bertan ohargarrienak. Astero, astero. Urteak joan, urteak etorri, periak bizirik iraundu, gaur egun arte. adeko portala, derretenloko portala, eta... Aber, hemen egin dean handik da, pixat, gero elizta ikusiko dugu eta azalduko dugu pixat egizak, gauza garrantzitsunak. Baina horrena pixat ordeziko historia, azalduko dugu. Gero kalen egingo duena da, ibilbidea ikusteko atekuntzeren eta eraikuntza nagusinak, baina hemen pixkatu hain eseita ordeziko historia. Goien goiko ikusi deon audiovisualan horazatzen zen ikusi deztu esan Bartolome ermita ipatu dola. Feri buruz azidanen esaten, esan do ordizin baita garai baten San Bartolome ingurun. Badakizu San Bartolome ermitan ondan? Ez? Eroskin ondan nola daun? Eroski badakizuen ondan. Eroski parezen. Eroskin paren gaur egun ez da oso ondo ikusten. Azkenen kotxe gare, garaje bat eta baina hor daun gaur egun baseliza edo ermita garai baten oizan Ordiziko eliza edo parroquia. Pentsatu behar duzu, 11. mendeko ja dokumentu bat esaten do, en aquel lugar llamado Ordizia, horrek esan nahi do, ja 11. menden bazeola herriska bat Ordizia, Ordizia izenarekin. Eta herriska hori nuntzegoen, ba San Bartolome ermitan ingurun. San Bartolome eliza izango zen, garai hartako eliza, eta bere ingurun, egon gozien, baserri batzuk, edo etxe txiki batzuk, errekan ondoan, eta hoi, multzo txiki hoi, herriska txiki hoi, zan Ordizia. Zer gertatu zan, 13. menden, Alfontxo X. gaztelako erregeak pentsatu zon edo defentsa plan bat jarraituz, sortu zitun, herri arresitu batzuk, hemen, inguru ontan. Ez garai hartan goierritza, etzan, baina inguru ontan. Eta ia garai berdinen sortu zitun, Segura, Ordizia, Villafranca izenarekin, eta Tolosa. Sortu zitun, esan dean bezala, plan estrategiko bat jarraitu. Pentsatu behar duzu, garai hartan, Gaztelako erreinua eta Nafarroko erreinua, ziela oso erreinu potentek eta beti ibitzen ziren beraien artean burrukan. Orduan, Gaztelako erregeak sortu zitun hiribildu hauek, herri arresitu hauek, arrazoi batzuengatik. Lehenengo arrazoia zen, pentsatu behar duzu, 1200 urte, 13. mende hasieran, hau, gaur, ez zango hierri, baina hitzekin deanet, pentsatu behar duzuek gaztelak garai eremu hau konkistatu egin zola. Orduan, 13. menden gutxi gora bera gaur egun Gipuzkoa eta Araba dana pasatu zen gaztela izatea. Hasi que gu denbora askon izan ginen gaztela. Orduan, 13. menden sortu zon herri arresitu hau batez ere defentsalanak itxiko Naparroaren kontra. Gaur egun Naparroa hemendik gertu daukeu? Bai. Goierritik, bai. Idea zabaldik iotzen geha etxegarate, aiatzen geha Naparroa. Ata hondik baita, Lizarruzti zautzen duzue? Ja, Naparroa aiatzen geha. Eta beste aldetik Zegamatik baita. Zegama, Otzaurte da, eta Otzaurtetik geha baita, Alsasua inguruta aiatzen geha. Orduan, gaur ikusten deu, Naparroko muga gaur egune nahiko gertu daukeula, eta garai hartan horrela izango zan baita. Orduan, nola Naparroa oso gertu zegoen, lurralde hau gaztena zala defendatzeko, sortu zitun hiribildu hauek. Ordu, lehenengo arrazoia izan zen, Ordizia edo Villafranca arrezituta sortzeko, defentsa lanak egiteko. Horregatik arrezituta zeon eta horregatik oraindik mantentzen dira arreziaren parte batzen. Bigarren arrazoia izan zen garai hartan zeren jauntxoak. Igartza Jauregi denak ezagutzen duzu Beasaingoa? Bai. Igartza Jauregin eta olako gure ingurun zeren jauntxo. Jauntxo ziren gizonak, nobleak, boteretsuak, diru askokin, eta beraien hartzen beti biltzen ziren burrukan. Adibidez, Igartzeko jauna, Lazkaonko jaunan kontra, eta hemen inguruko beste jauntxon kontra, eta horrek erregeari ematen zion arazo asko. Eta orduan beak pentsatu zuen, olako hiribilduk sortzea, hiribildu bizitzien pertsonak zeudelako bakarrik bere menpe. Adibidez, kanpon pentsatu, Igartza Jauregi, ez oso adibide eredu oso ondo ikusten da. Igartzako Jauregi bizizan jauntxo bat. Eta bere ingurun bizizan jendea, zeren gizon honen, jauntxo honen menpe. Badakizue Igartza Jauregien ondoan errota bat daula, Burdinola azaldu dala, orduan, Beasaingo jendea erabili behartzen beti, errota hoi, Burdinola hoi. Dana gizon jauntxo honena. Eta ordaindu behar zioten, diru etzeuken, baina, ez dakit, irin eman behar zion parte bat, zer gertatzen zen, Ordizia, Villafranca sortu zanen, hemengo jendeari eman zioten foru bat, el foro de Vitoria, Gasteizko forua, eta hor, azaltzen zen baten zeren eskubide batzuk. Orduan, errege pentsatu zon, olako hiribilduk sortu foru batekin, jauntxo hauei pixkat botereak entzeko. Eta hori izan zen, bigarren arrazoia. Eta hirugarren arrazoia olako herrik sortzeko izan zan, hemendik pasatzen zalako errege bidea. Badakizue, entzun dezue, Camino Real edo errege bidea, entzun dezue zer dan, zertzan gara jartan. Errege bidea zan, gara jartan pentsatu gaur egun, Burgos, Valladolid, Segovia, Gaztela, Gaztela Leon gaur parte handi bat, gara jartan Gaztela zan, eta Gaztelan zeuden, ardi pila bat, milaka ardi, eta artilea, hemen oaindik Gaztelan, etzekiten oso ondo nora erabili, egiten zen gauzak, baina zein zon Gaztelako erregek, negozio izugarrie eta egiten zon. Artilea bialdu Europaldea, Belgika, gaur egun Belgika eta daun Flandes inguru harta, handia zeudelako industria edo fabrika nahiko handik, eta egiten zituzten alfombrak, tapizak, eta artilea oso han behar zan, eta hemendik bialdu zien, kilok eta kilok eta kilok. Baina, klaro, gara jartan pentsatu behar duzu, artileatea bilatzeko ez zala jamaten kamioi bat. Klaro, gara jartan zeren gurdik eta olako karretak eta gurdik olako gozak eta pentsatu. Zutsi zaino goi, hiruak. Oler, tio. Beti zura txarkipoierrak inoizea. Rapainet. Si bazik izun guga hundela. Eta galoia, eta ustia galoia. Ba, ez du bezaren eskole, bezke beste dute eta jazta. Ez ez, esan eta xean esan. Ostia, ez dakit dutxeten. Eta gora nahi zikerri guzmadetara. Nei, mandia. Abai. Zera ingo atea. Nafarroako atea. Jantziz jantzi, Euskal Herria erakusketa. Zerutik, balzenekien diru erortzen zela, zerutik. Ez horra, ez horra. Esan balzenekien. Balzenekien dirua erortzen zela zerutik. Hala! Zenbatekoa hotxol! Jesusek bere itxulapikotio otako zigun. Bere ipurdiko zulotikan alegia. Kaka. Jarri hola gola. Ez bazen zin, konto. Jarri gola kabila. Hola. Hortxe duzu txampona. Mira! Mira! Nola zehatzen da? Nola iten da hori? Ulinda. Kamararen barruan sartu da. Dirudienez, jantziz, Euskal Herria erakusketa. Orduan, zenbateko txampona zen? Sentimo batekoa, horrek esan nahi du garela, ezta? Eta horrek esan nahi du kamarak orain sentimo bat gehiago balio. Baina, jatorrizko lehioak dira txikioiek. Lehio txikioiek egiten zituzten beti. Lehio txikioiek egiten zituzten beti altura batean, bertatik pasatzen zan eizeak, edo korronteak, buru gainetik pasatzeko, horrela ez ziren ozten. Alde batetik uzten zuten argia argia eta sartzen, baina bezalde batetik hotza behintzez beraien buru bainotik pasatzen zen eta etzien hainbeste hozten. Garai hartan kristala bazeon, baina gehien bat erabiltzen ziren bidirerak eta egiteko elizetan eta barrordun etxe arruntzetan ez zituzten kristalak erabiltzen. Orduan, alik eta hotz utxien pasatzeko egiten zutena zen oiala, argizalitan... Zinta bukauzik, beste zintatik inurratik. Eta horiek jarri.